Arteko ataren onartzea, aktak, bat baino bideo dago. Ikusiko, eta reporte. Eta den edo... Bai, ez bidauz. Maiatzaren 27koa eta ekainaren ezoiko 3koa. Hiru dauz. Extraordinario eta extraordinarioa Osa, ordinario barkatu nahi. A ver, hasta inguruan zeuzer? Aurrera. Albert? Bueno, aurrera. Dekretuak. A ver, dekretuak komisioan ikusi genuzan, dakite dana ondo horroriza bendun, edo ez, edo zer badago, orain bigarren txan. Bai, 37an, obrak esleitu direla zertutako espaloia egiteko, hori urtuta horregan komentatu zena, ezta? Ja dago ja bizitatuta eta noiz hasteko berriro bizita berdu. Bai. Berriro. Proiektuan antzoia. Montako dugu ikerrek eta orduen antza partida batzuk ziren aurrikusi proiektuan, eta beraz gero planteo egiterakoan behar izan somatu ziren, eta orduan adjudikatu egitekoan enpresak, uko egin dio lan egiten. Baina egun batzu lehena, egun bete hori. Asuntua da ikusiko duzuela tipo komisionetan eta hori, arkitektoak berriro aldaketak egin ditu proiektuan. Artu egin urtegotan garesti hor. Garesti hor, claro. Imaginatzen dut... Partida bat egin sartu. Partida batzuk ez ditu sartu, orduen proiektua ja badaukagu, eta atera dut bizitazioa gaur, bihar hasiko da epea, uztailaren 14 amaituko da epea, eta... Uztailaren 15 aurrera, prozedura guztia erikin ditugu sobrak eta hori. Bitartean, aprobetxatu dut, bertako konbenioa egin genuen pertsonari, jaunari, proiektu berria egidatzeko. Eta zenbat egingo da, hasierako... Ez da 20.000 euro egizte, baina 172.000 zazpirendari. Orduan, bihartik hau nahi horreta, perfite kontatante. Hori da, zizu? Ez, bada, gehiago. 123an jartzen du kajero egiteko obrak egiteko... Bai, hori da proiektu, kutsazaina instalatzeko proiektua, aurrekoan hitz egin zen, eliza hori, bestutako eliza zala eta birplanteatu bat zala kajeroa orkun bat zana da ez, zerbait argitu da? Hori, dekretu hori da, taldenen proiektu egiteko kutsazaina joango den txabola horretan ampliazioa egiten. Bestea... Ezin bada hor egin? Egin dugu, claro, zuk dinozuna, udalaz gaindiko erakunde egin proiektu bat argitzu bat, Ikutazioari, proiektua egin du. Ez que proiektu hori egin behar da, honek diputazioak informe bat egiteko, zerbait egiteko proiektu bat egin. Beste gauza da, ikerketa arkeologikoa ber nola egingo dugun, edo nola ez dugun egingo. Horren arira, gero, eskarak eta galderak baino lehenago, sartu dugu, nola komisioan berdin genuen, hitzarmena zuek urgentzia da boskatzen baduzu, gaur katateko gauza hori, eta gaur erabilo. Bale, besterik? Hirugarren puntua, Portel jaunaren espera Uarte Auzoko bide bat inventariatzeko. Uarte Auzoko bide horren inguruan ikerketa espediente bat abiatzeko
hasierako akordioa hartzea ala badokio. Pasadan zerean atzeratu genuen akordioa hartzea. Argitu gandu zen gauza batzuk eta orain argituta gero, berriko eskura. Hau komisioan tratatu genuen, hor internen bat egon zen, internenak izan ziren EH Bilduko bat aldeko botoa, eta GTiko bi aldeko botoa, abstentzioen lau, EAJ. Gero beste alde batetik. Nik gehiengo absolutua esan nuen, baina oker esan nizuen, orduan nik kritikatu behar dut, eta ez da gehiengo absolutua, baizik eta mayoria simple, zen nik tratatu dut gai hau para asesoria juridikoekin, eta orduan akordio honek mayoria simple akordia bat gogoratu, ikerketa expediente bat dela, expediente de investigación. Horrek zer dakar? Hasierako akordioa hartzen da, eta gero Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu behar da, 20 lan eguneko epea emanez. Behin, ordinatu behar naz bideo horren mugakidekin, behin Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarkia agertzen den egunaren biharamunetik kontatzen hasita, eurek 20 lan egun daukate alegazioak egiteko. Koordinazio puntu bat egin behar dugu jarriak eta Bizkaiko aldizkari ofizialaren iragarkiaren artean epeak berberak izateko alegazioak egiteko momentuan. Eta gero baita ere, hasierako akordio hau estatuko subdelegazioari hori moioari eta Eusko Jaurlaritzari ere jakinera komunikatu inbarkego zaio eta espedienteak bere baitan hasiko da espedientea eta ikusiko gora bere espedienteak eta prozesuak errazela. Orduan hori da, diktamen aldeko esan zen, bai. Popularitza juridikoan konsulta egin duzu? Hori Gehien gozoz erabaki bat hartu bat zelakoan eta ez da egin gozoa behar. Maioria zen. Igartuan, erabaki bat hartu genuen bide baten inguruan. Baina hori desberdina da, hori ja jabarik duzu popularitzan. Ez hori da precisamente bide hori ja gure inventarian sartuta dago. Bide publiko esan. Baina, popularitzan... Hori onartuta dago, hori argita garbi, eso es alteración de la calificación jurídica de un camino. Es un camino público que está en el inventario del año 98 y que se prevé desafectar ese camino. Orduan, principios hori da. Ahora, bere garaian hori markazanean esen. Ahora, epaile bat ez galdi dezakeen, abokatuak partikular horren GSS-ren abokatuak nondik etorriko dan, recurso de reposición ipintzaragoan, eta balitek horren inguruan ekartzea baita ere, baina ez dakit. Orduan ikusiko dugu, aztertuko dugu rekursoa, nondik datorren edo ez. Baina, akita garbi, recurso de reposición baten resoluzioak hori maioria simple. Hori akita garbi. Orduan, hori da, diktamen aldakoa izan zen, eta, udal gobernuaren erabaki proposamena da, ikerketa espediente hau, Ugarte auzoko bidearena, hasierakoz, hastea. Orduan hasiko gara bozketatzen, bildukoa, mesez? Bai. Bildukoak alde, genteiko hor, bai? EAJ zer dino? Bai. Orduan hau bat egin matzen. Inora, bidaliko du Bizkaiko aldizkari ofizialera, 20 egunetan ipiniko dugu, hasierako akordio komunikatuko edo delegazioari, estatuko administrazioari eta Eusko Jaurlaritzari, Euskadiko administrazioari eta mugakidei notifikatuko zaie, 10-20 egun eduki ditzaten alegazioak aurkezteko eta saiatuko beha notifikazioak eta Bizkaiko aldizkariaren ofizialea egun berberean efektuak hastea, hortan koherentzia apur bat egoteko Bizkaiko aldizkari ofizialean interesdunak orokortan daukaten epea eta mugakideak interesdun berezia direnean daukaten 20 lan egun horiek koherentzia batekin baterekin. Orduan, hasierakoz hau bat ez onartzen da, hasierakoz ikerketa espedientea. Laugarrenera paseko gara, 2025ko ekitaldi ekonomikoa udal kontu orokorra onartzea ala badagokio. Hori da...
Hori, kontu batzordean hemen bidali dizuen maiatzaren 20ko aldizkari ofizialiko iragarkia, non bertan kontu batzorde bereziaren erabakiaren inguruan kontu ematen da, nola jendarrean informazio publikoa egon eta ez da reklamazio hori egon. Orduan, azkenengo tramitea da, kontu orokorra bere osotasunean. Lehen GHS-eko batzarro orokorren dugu, kontu orokorra bere osotasunean onartzea. Orduan hasiko da bozketatik bilduko antzez. Bai, zetiko bai. Bia jota zedino? Bai. Hau bat oso mantzea. Etxo, nahu bidaleko dugu, noski. Euskadiko kontuen epaitegiari, Tribunal Ospetutaz. Bosgarren puntua, finantza iraunkortasun txostenaren berri ematea. Komisionean eman genuen, kutxazaina instalatzeko proiektua, hor dago, 2000ko kutxazaina instalatzeko proiektuaren inguruan, eta betiko lez, hau alkatetza dekretu bidez, badakizitu uneko bostaren, hori kontuaren uneko bostaren mugoraraino bera alkatetak eskumena dekolra, alkatetza dekretu bidez honek onartzeko, eta hau alkatetza dekretu bidez eginda, baino, nahiz eta alkate dekretu bidez egin, kontu eman behar da, berriro, beti eman behar bidez honek kontu plenoetan, ze gero nik bidali behar dut diputazioa, diputazioen en kontra de modifikaziones de proyecto ditzen dena. Orduan, hori da, aldaketa kutxazaina instalatzeko proiektua, 4.000 euro, esan proiektua eginda dagoela ja, tandenek egin du, eta aurkeztu dago, atzo aurkeztu zuen duraten. Orduan, kontu ematen dugu, ez da erabarik erabildu, simplemente doi kuenta, kontu eman, kontu eman da, orain, eskarak eta aldera baino lehena, norbaitek ez dakizuek urgentzia zerbait gurado zuen, erajotakoak, eta udalak parrokian asko hitzarmen hori. Zuek aurkeztutakoa, kostatuko dugu urgentziaz, erajotako dakizu aurkeztu dago monsignori. Orduan, erajotaren monsignioa, urgentzia sartzea gozatzen dugu, bilduko hasi dinozuen? Bilduko hasi dinozuen? Bale, jetiko hasi dinozuen? Erajotako bai, sartzen dugu, horreko bildu gisa, eta bestea da, horren proposamena, hitzarmen horretan goratzen az, izuzko gekarpen batzuman aldaketa bat proposatu zuen komisioan, hor, badago apartatu bat, lehen kutsazain bat gatikako horretaren txate biltzen zuena, eta gatikako horretaren mentzin hori, izuzko gekarpen hori gizuen, orduan kendu ditu. Ezan nire karpena hori izan, Ez. Jatzen zuen, herritaren zerbitzurako, eta nik esan normodatu barra eta jarri barra, kutxabakeko bezeroa diren herritaren zerbitzurako. Eta ia nusez ja konsultatu atzan, ia gainontzeko kutxabakeko bezeroak ez diren, ia... Izuzko, akta egin den eta grabaketa daukat, eta nik esan nuen. Hemen, kendu ingo den, gatikako herritaren zerbitzurako. Eta hemen, esan, horren ninguna. Kontrakorik ez nuen. Eta nik kendu egin den. Hori ere grabatuta gura, nik esan nuen. Nik kendu egin den, eta nik esan nuen, bueno, bidaliko dugu hauze aurrera, eta nik... Orduan, da zuk esan dagoa, ez nik esan dagoa. Hori komentatu zen nire komisioa. Nik esan nuen... Grabatuta gongo da. Bai, nik esan nuen, kendu ingo nuela... Orduan, zuk esan zen nuena, agertzen da, ez nik esan dagoa. Hori da. Eta gero bestea, nik aipatu nuen hori bai, espreski baita ere, baldintza horiek, kutxazainarenak baldin eta baldintzatuta udaraz gaindiko erakunde horiek, aldeko txostenak edo beharrezkoa diren baimenak ematen badizko. Eta guk eskatu genuen, konsulta ginatzen, Eusko Jaurlaritzatik datorren egitasmoa izan da, eta diru publikoarekin ordainduko denez, ia kutxabakeko bezeroak ez diren herritar horiek, ia diru bat eratzen dugun bakoitzean, ia komisio bat ordaindu behar dugu. Hau da, hemengo obra ordaintzen dugu, eta gero, zerbitzu horrengatik kostu gehiago bat. Ez dakit konsulta hori egin da, edo, konsulta hori ez bada egin, ezin dugu goztako. Porque horretan hori ere grabatuta gongo da. Nik ez dut egin konsulta, ez dekot zuzenean Juan Garreteko harremana behar teknikari gaz.
Cierto, horretaz ez dakit noa, Eusko Jaurlaritzako jendeak, ze eurek adjudikada de Kutxabankeri, eta kondizioak ez dakigun, galdetu beharko dako, zehari, ez? Eusko Jaurlaritzari, ez dakit ze departamentu adjudikada. Baina bai, alditarriko Eusko Jaurlaritzak Kutxabankekin egin, eta horiek dire baldintzak. Baldintzak ez dakizkigu. Zuzmoa argi dago. Baldintzak ez dakizkigu. Baldintzak Kutxabankekin dira. Bai. Hori Eusko Jaurlaritzak Kutxabankek seguro dakizkiela, guk ez. Baina, bueno, horretan, osatze dut, ez nago jakatu ez dakit ere bade, baina bakarrik da emateko, ez? Bueno, dena, bozkatuko dugu, badago honetan zer aipatzeko, gehiago aipatzeko. Bueno, gaur bidalitako mesua, ez bakatu, eskuranen bidalitako mesua, jartzen duzu. Urgentzia sartzea proposatzen da EAJ mozioa eta parrokiagaz sinatutako hitzarmena. Eta daukazu idatzita, zuk idatzita, ez dira Izuzkoren hitza. Azken honek, Izuzkok proposatutako aldaketa jasotzen du horiz. Izuzkoren aldaketa horiz jasotzea zinezkoa da, testu kendu darako. Eta nik ibili naiz ikusten horiz zer dagoen markatuta, eta izak eta paragrafo hau besterik ez dago. Ia, Izuzko, mesedez, ia hau da zuk proposatutako ebazpenari. Bertan etorkizunean kutxazain bat ipintzeko. Gatikako Andramari Elizako ustezko arkeologia gunea izanik 1997ko maiatzaren 5ko Eusko Jaurlaritzako kultura, gazteria eta kirol sailburuaren ebazpen batek hala aitortuta. Gatikako udalak ebazpen horretako lehenengo puntuko estudio arkeologikoa egin beharko du, obra proiektuan eduki dezaken eragina aztertuko duela. Era berean, Bizkaiko Foru Aldundiko ondare kulturalaren edo bestelako zuzendaritza baten txostenak eta baimenak beharko balira, hauek lortu beharko dira. Gatikako udalaren kargura izango dira obra horren proiektua eta abarren exekuzioa. Dena dela, obraren exekuzioa baldintzatuta geratzen da aurreko izapidea baimen, txostenak eta aldekoak izatera obra posible izan dadin. Horiek zuritzak dira, hori dago markatuta. A ver, Alberto, nik erantzuko dut baita zer relatuta dago. Ez que, claro, hor dago, claro, nik zer esan nuen, sartuko nuela, hemen inort ezidan esan ez, Izuzko dio Kutxabanken baldintzak eta besoiroentzako soli bakarri zela, hori hemen dago, lehenengo puntuan dago. Horiz aldaketa guztia, baina kasualidadez lehenengo puntuan, bertan etorkizunean Gatikako herritarrentzako kutxazain bat ipintzeko hori ipintzen dago aurreko bertsi. Gero eskaeretan honekin lotutako hainbat aipamen daukago egiteko, baina hori guk deszifratu behar dugu mezu honen bitartez. Deszifratu behar dugu hori markatutako hori Izuzkoren hitzak direla, ez direnean, eta gainera bozkatu behar dugu orain. Bai? Bai, perfecto. Nik jaso dut, nik hau burutu dut, komisioan esan ziren hitzen inguruan, eta nik esan nuen. Sartuko dut komisioan aipamen hau kenduta, Gatikako aipamen aipamen hau. Jarri duzu Izuzkoren hitzak. Eta biek ez dira Izuzkoren hitzak. Orduan, hor nik akatzai. Bestea da, baldintza, hori nik alkatu nuen, baldintza hau sartuko nuela, beti ere udara esgendiko erakunde, honen itxea, eman denuen badiote, obra. Bale? Orduen, urgentzia bozkatuko dugu. Claro, Gauza bi dago, batera... Lehenengo, A ver, zer dino con urgentzia ninguruan. A ver, bildukoak ez bozkatuko duzu urgentzia. Urgentzia zein, gauza bi dago. Bai, sartzeko, gai hau tratatzeko. Behin manipulazio badago, bakatu. Hasieran, herritarren zerbitzurako obra bat zana, nola guk aipamen egiten du Kutxabankeko horreri, ja, kendu da herritarren zerbitzurako. Legaz de herritarren zerbitzurako obra bat. Hor, manipulazioa bia dago. Noren zerbitzurako dago, aipatu bat, Kutxabankeko zerbitzurako. Zenik hemen komisioan esan duen eta zuek esan esan, bakatu. Hemen komentatu zen, komisioa. Orduan, ez dakit, urgentzia bozkatu edo ez onartu edo... Ez dakit.
Ez du urgentzia hartuko. Landu leke, eta baita ere, atera daiteke obraren atal hau, eta bakarrik hitzarmena bere baitan, ze, klaro, kulturitzea, baina eske denbora deko bakarrik pleno bat egiteko, ze, klaro, parrokoan ikuste tireian, klaro, eta egin daitekena da, zati hau, gutxasainarena, hitzarmen honetatik kendu, eta beste guztia onartu, eta holan, azkenengo urteetan egin den, azkenengo hamarkadetan egin den moduan, kulturetzea eta biblioteka bermatzeko. Hau kendu egiten dugu, hitzarmen honetatik kendu egiten dugu, eta bestera bozkatuko litzateke. Aukera bat izan. Claro, parrokoarekin ere kontatu behar dugu, eta, claro, honek kulturetzea eta biblioteka bermatu behar dira, hori argita hori daukagu, egiten dugu, Orduan, hau zati hori ez dagoen guzti hau atera egiten dugu orduan. Bai, baina, a ber, entzun momentu asuntu bidego, bat, EAJak aurkeztutako mozinoa, hori onartu da, ulertzen da, onartu da. Osea, beste urgentzia eta bestea da, hori horren renovazioa, baina ikutuari kutsa dena. Eta ia biteko pegago, ulertu da hori orduan danak... Ulertu duzu hori, hau kendu ingo dugu aipamen hau. Ia ulertu da gure eskaria, hori abiatu beharko da. Ia, herritare komisioa bandu bat dute, kutxabankeko bazkiak ez hori. Bai. Estailego komisioan sakondu dugu. Orduan zein godu. Ia ordurako jasotu informazioa. Biblioteka eta bibliotekaren partea hau zita kutxasaina bakarritzen dut. Baina gaur arteko da akordia edo komisioa dira. Niregatik gaur arteko ditzatik. Baina, klaro, guk erabakitakoa, zorionez urgentziak bozkatu behar ditugu. Orduan, proposatuko dugu laugarren puntu hau batera. Azken finean, nik uste azkeneko puntua baita ere, nik uste laugarren puntu guztiak entu daiteke. Horrek kutxasainaren inguruan eta horren inguruan berbeiten. Orduan izango zen, laugarren puntu hau kentzea. Eta orduan, obra hauek, kutxasainen obra hau, bentsat, eskaerak egitea udalasle, hori plenotik dago, udalasleendiko eskaera bat egita. Hora, betiko zalantza, hauek konbenioan sartu behar dira, ez bai edo ez. Hori da kompetentzia, konbenioan ez bada sartzen, bintzat, bortzain begiari komunikatu behar zaila, edo bintzat apaisari, argi eta garbi, hau konbeniotik atera dugu. Ikustu, Zein da, aipatu duzun azkenengo hori ez du hirugarren artikuloa jasotzen. Gatikako udalak bere gain hartuko ditu aipatutako lokal horietan egin beharreko moldatzea. Horretarako beharrezko diren udal zen dagokion elkargoaren baimenak eduki beharko ditu eta lanok elizbarrutiko eta udaleko arkitektoak ikuskatuko ditu. Du, ez da horretan sartzen? Hori aurreko hitzarmenetan beti izan da, baina horrek ez da ampliatze horbaren ikunan, betxik eta orain daukan ludotekak eta liburutegiak aldaketak behar badute, beti aurrikusi izan da hor, puntu horretan. Hirugarren puntu horretan, horrek eragiten dio ludotekari eta liburutegiak. Ez ampliatze, etxola famatu horren ampliatze horrari. Bale? Bueno, orduan atenengo dugu laugarren puntua eta bestea horretik kanpo lagapenaren zezinoaren inguruan urgentzia sartzea momentu honetan bustatuko dugu mesedez zer dinozue bilduko GTI bai, EAJko zer dinozue? Bai. Orduan, hauzigarren puntuan errepikatzen dut, laugarren puntu hori bere osotasunean kenduta hitzarmen horretan. Bale, mozioa mesedez, EAJko gura dozu irakurri? Ez dut dana irakurriko, danotako zue ibilian,
ez, bi jaso duzu edano, eta, bueno, berez, hori foruen abolizioaren 150. Urte hurrena, eta alkateen mugimenduaren 50. Urte hurrena bidezela eta posila, bat zuela nauke korre hori bialita. Postatuko dugu, postatzen dugu, diru bat, beti izan. Bai, indik onintzen sartuko dut, atxikituko dut. Bai, esatu, baina dagoen temperatura honeko hori guztiak irakurtzen, eparako godanok. Baina, zazpigaren puntua, esan dugu moduan, zezinoaren inguruan, gure sobraren eta kutsazenaren inguruan, orduen 10 urterako zezino horiek bermatzea, liburutegikoak eta ludotekako eraikinarenak, eraikin horrein berbera da. Hori, apaizagaz eta parrokiagaz, Santa Maria parrokiagaz itxalmen hori gauzatzeko, eta da itxalmena onartzea, termino horietan, eta alkateari, botereak ematea, itxalmen hori apaizagaz eta gantikako Santa Maria parrokiagaz, sinetzen. Eta alta mesedez jaso, aspaldin aipatu duguna. Bai. Segurazki komisioan... Zerbitzu kontzeptua, bai. Komisioan nik uste zure kutxabanken mentzinua sartuta dagoela. Komisioan guztaiaren sortzian da, horretan tratatuko dugu. Sartuta motan aurretik, bai. Gaztetxo konjunbazenean ere aipatu genuen, baina ez da horretu nik. Zagoratzen. Komisioa gungo da eta nengo da bat. Orduan bozkatuko dugu orduan ez. Bildupak etiko bai, suposatzen dut ez. Eta jotuak duguak, zein esuen. Orduan hau batez, itxalmenaz 10 urtekoa onartzen da, eta alkatari botereak apaiza eta Santa Maria parrokiagaz itxalmen hori sinetzen. Urrengo puntua eskaerak eta galdera. Eskaerak eta galderan, puntuet, zuek espadeko besterik sartuko zerana. Ordutegi itxalde ordutegiaren sosketa egin gendun, zelan udalen berton, eta ordutegi egin dugu, eta arazkoak izan ditut bidaltzeko, azkenen orduan bidali dute zera, ordutegia, ez naiz papeles trebea eta hau sistema ez dut kontrolatzen. Eta fotokopiatzeko asmoa honetan, inprimitzeko, ez dut puntuetan ondo, bidali dutzute korreo elektronikoa. Eta bihar bertan, emango dake, amaiak emango dutze, zeari talde bieri, bakoitzak egin deizen eskaerak eta hori, temporadan zehar, dekezen izenak, eta amaiak koordinako berdana, eta bera berez dago hori betiko moduan. Azkenena, azkeneko borodan, akorrez nazta da, eta hori da bestu, Galdera, bai, ze irizpide dituzue banaketa horiteko, eta erabakia batzeko zen ez zela esan, baina guk argi dekogu lokal bat dekogula eta talde bi dago zela aurtengo datorren denborarako eta ekitatibamente esaten zan egiteko modua bazegola, baina hemen berizarre badagoz eta batzuk temporada antolatzen nahi dute lehenbaileen eta, besta batzuk igualez geokiko bestari, baina azkenean guk erabaki dugu sorteatzea, emon erbiz bakoitzari zera, denbora urtean zehar, Gero besta gauza bat da, asteburuetako eta hor ja komplikatuko da duzea, ze etorko dire federazio behar izanak, edo inposaketak, edo partidunak, edo kalendarionak, eta horre ja sobre la marcha amaiak bideratuko. Baina, kriterio bakarra hori, moneda al aire, berdintasunean onartuta,
bai, danak ez dazela konforme hor, egin zan berba antza, aunque ni egonez, egin zan berba proporzionalki egitea, baina oinarren taldea bere amaitu bari badago zelan proporzionalki egingo dugu. Arazoa dago zaur gure partetik ezin garana sartu larregin. Gero ikusko du, aurra bidean bado ondo. Eta sortioa egin zan idazkarien aurrean, zerean, moneda leire, eta irten dana hori da, eta bihar bananduko dugu taldegi. Eta gero gure egingo dez euren ekarpera. Hori da, ez da un misteriorik. Bai, sorpresa, sartu guz eskuntzinean taldeen eskaeretako bat zan, egunean ez ontzitzea. Hori argitargarri behar du, Eta hori da entzuzen den gertatzen dena. Hori izan da, eta ditu dago benuak hartutako erabakia. Gero bestetik, informazio aldetik. Kuadrante bera jaso dugu lau aldiz. Lau aldiz jaso dugu kuadrante bera. Azkenengo aldia gaur arratzaldeko 6 eta 21 minutuan. Ez dago aldaketarik denengo kuadrantetik honea, edo ditu da dugu kuadranteko 6 ez da uste moten izen honek informazioa bidalitako moduan, orduan bururik egon. Guk bai honetan eskaera bat egiten dugu, eta batez be informazio kudaketaren azterketa bat egin dezazuen. Ze uste dut hemen, edo guri heldu zaizkigula, guri heldu behar zaizkigun mezu bat. Esaterako, idazkariak berak alkateari bidalitako mesua, guri ere heldu zaigun momenturen bateran. Orduan, zorionez, hor tartean ez dago eskuta beharreko ezer informazioari, baina balego horren problema. Bueno, eskatzen dugu hori informazio kudaketaren azterketa bat egitea. Mesuen kopiak heldu zaizkigu, ez zaizkigu heldu behar ez zaizkigunean, eta gainera bai eskatzen dugu dokumentu hauei edo artxiboei jartzen zaienean izenburu bat, eta mezuei ere izenburua jartzen zaienean, mezu horren izenburua eta artxiboaren izenburua argi-garria izan dut. Askotan, artxiboan sartu behar duzu jakiteko, hostias, hori buruzia dira. Gero bestetik, hemen ere jaso ditugu bestelako informazioa esate baterako. Gaur hemen badago convenio de colaboración entre el Ayuntamiento de Gatica y la entidad deportiva Gatica Koiluzkuri Patinaje Kluba y la entidad deportiva Gatica Eskutenibistak eta Kirol Kluba para el uso comparte de la instalación deportiva de hockey y la planificación y organización conjunta de los proyectos deportivos. Izenburu hori duen dokumentua. Proposamena dira. Eta bidali zaigu. Taldeak bidali hori. Eta bidali zaigu. Zein funtsurekin, zein helbururekin, gaur hemen tratatzea edo horren ez dugu presarik, baina... Ez dago presarik, baina mezuan horren berri bat behar zaigu, ez zaigu bidalian artxibo bat hola. Hori komisionerako izango bez. Azalpenik gabe, bai, azalpenik gabe. Urrego komisionerako. Berriro eskatzen dugu mesedez informazioaren kudaketa eta kudaketa emate eta informazio emate hori ondo zaintzea. Ze tramitazio bidea... Nik ez dakit zertaz ari dena. Mezu horiek ez dira idazkariaren mezu. Nik ez dakit zertaz ari dena. Ez que, claro, alderdi politikoak zegoen artean mesua bidatzen baditu zuen, argitasun bat eman barko da, hau ez dela idazkariaren partetik bidaetako zerbait, eta apurret Alberto Diñona, ez tratateko dan edo borradore badan edo zerbait. Horiek, benetan, idazkariaren kondutotatik bidatzen ez diren mezuak, ni ez naz erantzule, eta gainera ofiziala, komisionera eta plenora guten direna, bilatzen. Gero, zeuen artean, mezuak bidatzen baditu zuen... Alkatea bidatzen diguna, ez ofiziala. Plenora eta komisionera ofiziala, nik bidatzen. Eialdeak, nik uste dira, erantzun dut. Ofiziala edo ez nik ez dut ezako. Zeuen arteko... Zuk ez bautu zaten, nok ezan. Ofiziala, plenora eta komisioan tratateko, nik deialdiak, nik aktak eta nik agin. Ofiziala denara ez, nok ezan. Horren inguran.
Zuk emaiozu, alkateak bidatzen dizuen mezuei, dagokio ondorio juridikoa informazio guztia intenta dugu talde politiko guztiak eta konsejalak izan dezan. Eurek bidalitakoa, udalitzea bidali eta horren berri ematea zan asuntua. Erabakia hartuko bat dugu espadugu, hori urro komisioa hartuko dugu. Apropoko gure duzuei, egin dugu. Inbarko da, ez da, hau noiz hasiko da martxan jartzen, konbenio bat gabe martxan jartzea du. Konbenioan ez dakit zergatik dudelak konbenioa egin behar du, baina, bakoitzak baina proposamen bat da, baina ez nik egiten duten proposamenaz bat talde bat egin dut proposamen. Iñakiren izena dago. De una parte, Iñaki Ramón de Gilzabal y Garrondo. Hori proposamen bat da. Berriro, orduan arrazoi gehiagorekin. Botatzen dena mezuak mesedez azaldu proposamena den, zer dan, guk horren gainean iritzi bat hartua izateko eskakigu. Zenik literatura aldetik ez du kontrolatzen. Jarri dezagun horrela. Berriro eskatzen dut aktan hirugarrenez mesedez. Argi gera dadila zein helbururekin botatzen den mezu bakoitza. Proposamena zela eta dugu, Alkatetzaren helbide elektronikotik zuzenek jasotako mezu bat baita. Lehena handino eta mentu, Beste kontutxo bat, azte honetan... Asunto honen gainean komenta gure dugu, ez bakarrik informazioa dela eta gure aldetik bere bai komentatu gure dugu. Bidaltzen danean informazioa, zinegotzi guztiei bidaltzea, gure kasuen ez da hola izen, ulertu aldugu hori errakuntza bat dela, baina kontuan izateko. Eta gero, gobernu taldeari bere bai eskatu egoera honetara, egoera triste honetara, heldu esteko barriro, espero dugu gehiagotan espaztea, baina udal gobernu taldeak informazioa dakoean horrelako arazo potente bat dauela, lehen heleraztea beste zinegotzi eta udal guztiari. Ez dakit izango zen posible hau lotutea ala ez, baina bai badakigu informazioa udalera, hainbeste denbora dela heldu zala, ez? Eta gero azkenik, ez dut ulertzen zer esan gudu duzu, baina bat ulertzen badago? Nik esan dugu dut, uste dut erraza dela. Hemen arazo bat badau eta udalezera... Hemen udaletxa? Herrian, Gatikako herrian. Enteratzen gara, eta enteratzen zareana. Ez, udalara etorri eta enteratu zareana. Hori, guri apirileko hilabetean, eta buruz nago esaten, heldu jakuna, udalean egon da lehenago. Eta ez dakit posible. Hori ez dakit. Udalen hori egon da, beraiek esan denen noz dagoen. Nire lehenko batzara izan zen martxaren bostan. Zan bere hori, eta horretatik aparte, egutegitik aparte guk bai pentsatzen dugula, egutegia eta hitzarmena bateratura edo alkarregaz eskutik joan beharko zirela, ez bata bestea azkenean azpiegitura publiko bat da, eta bai ordutegia hori sosketa bat egin da, eta ja, baina hor bada gauza gehiago ere, bai ez, sakondu behar direzena. Zer de, gastartzen ordutegia, zure guztez, ez kompleto, Mikel, hemen gau kriston arazo bat, eta uste dut, udalak, aparte de sorteo bat, zeu zer gehiago behilan du behar gauela, hori da gure pentsateko modue, eta hori da azaltzen ari nazena. Teknikari jarriko gara kirola? Bueno, zukulartu gure duzu modue, nik uste dut argi berbain gure. Gehiago? Eskertzen dizutan laguntza hori, konflikto konpontzeko laguntza, eskertzeko da. Eskaera zuzena egiten dugu, aste honetan eskolen lanen jarraipenerako batzordea elkartu da,
bertan faltan ikusi dugu bertan egon beharreko pertsona batzuk, besteak beste arlo horretako edo komisio horretako lehendakariaren pertsona ez da bertaratu. Gure sorpresarako ordu horretan eta ja, bai, zaskarrillo, ordu horretan eskolatik 50 metrora dagoen aurki batean egon San Cesarita, nik uste dut horri egin alzaio kritika politikoa, zerbaitik ezan egon, eta eskatzen duguna da uztaileko batzordeetan landutakoari bere lekua uztea. Hau da, komisio ofizial bat izango balitz ezan. Eta hemen, korporazio guztiaren aurrean bertaratu ahal izatea batzorde horretan egon ziren bestelako ordezkari. Hori eskaera zuzena. Lehiatia posible da, ez da, baina izango zan gaiatatuko eskolako obren jarraipena, balizko egutegia eta lanen antolaketa. Puskuk badauka horren bera, Puskuk egutegi bat jarri zigun mahai gainean. Beraz, nik suposatzen dut, udaleko behar dinaren Puskuk informazio hori lagutzen ari pasapetiko hori. Nik uste komisio hori tratatu dela ez da ofizial moduan. Hori ofizial moduan orain sartzea bastakit. Komisio hori ofiziala ez da. Nahi duguna da, komisio hori, batzorde hori, sortzaion garrantzia nola. Bertan erabakitzen direnak ofizializatu bide eman. Ez dela de karton piedra. Batzorde bat gero. Onarrien arduradunak ez daude, behintzat ofizializatu bertan hartzen dira. Zure esan duzuen moduan, gertatu dena da presidentea eta orkesta. Hori gainentzeko sinogotzi eta hori dekoratu edo sartuko duzu. Leporatu. Leporak eta gona da, horrek haizu zen be. Gure sorpresarako, pertsona bat ez dela bere erantzukizunan jabi izan eta ez dela gertu komisio horretan. Nahi duguna, komisioari sortzaion garrantzia etortzea. Hainbat jende bertaratu zenean. Eskolako gurasoak, eskolako zuzenetako partaideak, talde politiko Horretuko duzue, horre bi ordu lan etatetzen badau, akordioak lagurrak hartuko ditu. Gero ez da pasako komisioan horrenak eta beste dugu. Akordioak lagurrak baina, garrantzitsuna baina. Saltzen barria luego si preguntas de no, oye, yo te interpelazioekin estamos 2 horas interpelando. Kontuan izan da sukaldeko lana egin dagoela. Nik akordio laburrak hartuko ditut, baina sin extenderme con el acta, que no es una comisión oficial, ikusiko dugu horreta. Bai, garrantzitsua da, baina ez da ofiziala. Eta azkenik azkenengo eskaera egin nahi dugu eta jakin nahi dugu atzo San Juan eguna dela eta egin den kudeaketaren apurtxua historikoa egitea, udal gobernuaren partetik. Zer egin zen, zer ez egin? Bueno, udalde zerean, komentaren duen izan talde antolatzen San Juanada, herri San Juanada, udalan inguruan egiten dena, eta langileek egon bideoketaz egiteko gutxienez umeentzako antzeko zute bat, baina indarrazko bat. Hori euren artean antolatu da, udaleko erabakirik hartu beharrik ez zegoen, azken baten toki publikoa zen, eta egin zen toki partikular baten. Baina azkenean toki partikular baten indatikala. Alkateak eskati plazan egin zala azkenean? Hori langile antolatu da. Nire aldetik? Nik komendioa esan eutzen oguadala ez egitea, arriskoak zeudela, baina barrutza lidea da. Eta nire aldetik enteratu nintzenean, goiz lanean nengoen,
eta udala ditu nuen, ez da diko, zurekin ditzen nuen, nik ez dela ematen baimena, ni naiz Ni jaia ez igual puzturekin, ez dakit, igual puzturekin. Ni naizela jaietako erantzukizuna daukana, eta ni ez dudala ematen baimena zua pizteko, zeuste duen burra maite duen guztia, lurra jarra badago sufritzen nahikoa. Eta ez hori bakarrik, dagoen beroarekin zua piztea, ekartzen duen arrisku bat. Hori da, ez naz, hor egon zan, ez dakit, kurbe batak esaten duen gauza bat, beste batak esaten duen beste bat, eta gero adostu zan, plazan egitea, gaztetxokon egitea, baratzeko da, zentzu askorekin esan zuten, ze karta jarrita zegoen plazan landariak ipinteko, eta ni heldu nintzenean, landare batzuk eramaten da eta, hori, adostu zutela gaztetxokoan eta eskerrak, zanik indizituzten norak eta ere bai, egin zutela eskaera egiteko zu txiki bat erromoak erretzeko plazan kubo batean, horrelako horretako kubo batean eta Kesula bat izan, baratzeko kesula bat. Baina hasieran eskaera izan zen bidoiarena eta eseskoa eman zen eta esesko hori eman zen, lurraren ni hor ez nazatxe zen ez nekien ezer. Zer esan duen bidoia ipinten jarretiaren gainean. Guztuk esan zuen, hori arriskutsua dela, ze plazaren lurra erre daiteke. Ni dakidalagatik, plazako zorua ez erretzeko, baratzeko lantatu zuen alternatibo zazala, area botatzea, eta behar ginen erantzuna esesko izan zala. Hemen erabakiak non kartzen duen behar, ez da pogo bat. Eta batzeko zer erabaki, eta batzeko zerren gainean, Eta guztiz ere, zelai pribatua bada, baina ekintza publikoa da. Gatikako udala laguntzaile zertan agertzen da horretan ere. Eta ez hori, eta udal kudeatutako jai bat da, osea. Eusko Jaurlaritzak eskuak garbitu ditu honetan argi dago eta udalen eskuetan utzi du erabakia, baina hor erabakia. Bai, hori egia da, baina atzo eman ziguten, kartelean laguntzaile bezala, Mikel, kartelean Gatikako udala jartzen da. Ez da holaren zukizunik, eskerrak itxaso erabakitzen. Nintzen eta esan zidaten, paramiratuta nagoela, baina paramiratuta, eta niri jaia badakizu ezera gustatzen zela, baina, osea. Jaia gozan eta oso politxo. Bai, ez dinotxu, baina kontatu nizuen, laguntzako komisioa harterako egunean, nire lagunak, egingo dugu ondartzan, eta gazteak esaten, baina ondartzan egin da ere, txista bat, goraka bat da, osea, gaztea, zentsu nahi, Dios, eta gu? Bai, amaitu, dago beste Baten bateko komentatzeko